salda bero-beroa, jaurtako guztiontzat, goilara sartu orduko denok hasten gara egiarantzat. Barazki eta leia gara. Barazkiak ematen du bitamina. Eta berdean itxatziko du. Dena nahastu, igeri egiten dabil perrexila. Salda bero-beroa, jaurtako guztiontzat, goilara sartu orduko denok hasten. Hau da gure txokoa eta eramaten du gazta ernekiak eta esnei. Hauek parte horren itxatziko ditugu. Proteinak ematen dizkigu. Gazta da txikia zein. Pizkal bat jabean dugu. Goaz itxastera. Hau da gure txokoa. Proteinak ematen digu. Jakiak itxatziko ditu. Gorrian, goazen itxastera. Salda bero-beroa, jaurtako guztiontzat, goilara sartu. Katoliko gara eta batzuak indarri ematen digute. Eta orain itxatziko dugu. Olioa eta urina. Hori da zabal. Hau parte horia da. Eta elikagai hauek energia ematen digute. Nik gainetan azukrea eta bizkotxo bat itxatziko dut. Horia itxatziko dut. Patata itxatziko dut. Espageteak itxatziko dut.